lehenik eta behin, azalduko diguzu labur zertan datzan azukre beltza erakusketa edo proiektua? Azukre beltza sortu zen duela urtebete gutxi gora bera, gazte sortzaileak beka jaso nuen, eta Julian de Zulu eta Iamondoren inguruko proiektua da, eta berarekin batera esklabutzaren inguruan hitz egiten dut, eta ideia sortu zen pixka bat, ezagutzen ez nuen pertsonai hau gehiago ezagutzeko asmoarekin, eta lehenengo aldiz entzun nuen bere inguruan Kutxaratxas taldea entzun nuenean. Daukatelako abesti bat Zulueta ditzen dena, eta bere bizitza kontatzen du, eta orduan hori entzun nuenean, esan pertsona hau Gasteizen dago, eta Gasteizkoa da, eta patrimonio guztia dago hemen, eta kaleak ditugu bera bizenarekin, eta ez dakite zer berataz, eta orduan esan nuen, aukera ona izan daiteke ezagutzeko, eta zerbait sortzen bali badut horrekin, interesgarriagoa gainera. Orduan horrela sortu zen, eta norabait sortu nahi nuen zerbait artistikoa, eta bere bizitzaren inguruan irakurtzen di joan enean, bere bizitza pixkat laburbiltzen zuen zerbait ere egotea. Horretarako sortu duzu ez, proiektuak esango genuke bianka dituela ez, batetik dago web horria, eta web horrian ikusi daiteke Zuluetaren bizitza, oso lagunduta dago irudiekin eta artxiboekin, eta baita erakusketa ere, eta kuriosidadea ematen zegoen, eta nahi genizun galdetu, ean nola lortu dituzun horren beste irudi eta horren zehatzak. Bere irudiak ez daude hainbeste, eta lortu ditudan irudi gehiena dira 1900etik aurrerakoak, baina Kubakoak eta Estatu Batuetakoak, baina asko eta asko lortu ditut Estatu Batuetako artxibo batetik. Badago rollo artxibo historiko bat argazki pila batekin, eta horrela. Orduan horri bilin nintzen trasteatzen pila bat, justo albalin bazen izaten Kubakoak edo Karibekoak, eta gero ere Kuban egon nintzenean, hor museo batzuetan egon nintzen, eta adibidez argazki koloretsuak eta gehiago direnak kuadroak, horiek badira Kuban ateratakoak, eta gero nik ere argazki batzuk atera nituen bertan, baina gehienak dira artxiboko irudiak, izan dela interneten begiratzen. Ordan imaginatzen dugu, eduki duzula oso prozesu luzea, ikerketa sakonak egin dituzula, ara joan zinen bidaian, jendea ezagutu zenuen, eta imaginatzen dugu hausnarketa eta idei eta gogo ezberdinak elkarna astuta zenituela, eta nola ematen diozu guzti horri forma? Oso modu korapilatxu batean, porque, zegoen informazio pila bat, eta orduan lehenengo izan zen guzti hori enpapatu horretaz, informazio guzti horretaz, datu pila bat irakurri eta guzti hori ordenatu nire buruaren barruan, eta gero egin nuen artxibategi guzti horretatik interesatzen zitzaidana elkartu, nire buruan neukan logika bati jarraitzeko, eta pixkat hartu nituen ideia nagusi batzuk, izan daitezkenak, azukrea, itxasoa, bidaia, itxasontziak, azukre kainaberak, lana, guzti hori pixkatxo bat elkartu eta interesatzen zitzaizkidan artxiboak horrekin lotuta, elkartu, fusionatu. Eta denbora guzti honetan, bi beka jaso dituzu ez da, batetik gazte sortzaileak diru laguntza, eta bestetik egon zinen itzialdi moduko bat egiten Dinamo Espazioan, eta bertan nola trasteatu zenuen Kubatik ekarretako materialarekin eta zuk lortutako gauzekin? Horri izan zen gehiago esperimentatzea. Dinamoa da espazio bat oso guaia, eta utzi ziguten gela bat, eta egon nintzen hor Gartxitorekin berak soinua sortu zuen, eta nik irudia. Eta orduan joaten ginen biok batera sortzen, berak sortzen zituen audioak momentuan, eta ere nahasten zituen nik Kubatik grabatu nituen audio batzuekin, eta gero nik montatzen nuen bideoa proiektore batekin, eta orduan joaten ginen
pues, soinuak esaten zuen zerbait, orduan nik, bueno, pues, igual bideoa moztuko dut pixka gehiago, edo hau luzatuko dugu gehiago, eta pues, joaten ginen como bion artean pixkatxo bat sortzen, eta momentuan como experimentatzen hor, como, pues hau guai dago, venga, pues hau luzatuko dugu, hau ez da inbeste, pues hau moztu edo, kendu edo, horrela. Vale. Eta gero ikusi daiteke bideoaren atalean, ez? Oso bideo interesgarria da, eta gainera analbuan badago eutxita azukre dardarti moduko bat. Nola uztartzen dira bideoa eta... Hori da, bueno, kontzeptuekin jolasten eta horrela, azkenean ere azukrea da kontzeptu garrantzitsuenetako bat, eta nolabait, zerbait tangibileagoa izateko eta egoteko erakusketan bere presentziarekin, pues, nahi genuen egin horrelako struktura. Gauza da, nahi nuela egin beste gauza bat, zela esperimentu bat, en plan, zientifikoa. Tipo, plater batzuetan jartzen duzu azukrea, edo gatza, edo, bueno, horrelako partikula batzuk, eta soinuaren ondek sortzen dituzte marrazkiak. Eta zen, nola baina nahiko nuke, marrazki horiek egin, edo sortu, eta egon ginen resonantziekin jolasten aberse marrazki egiten zituen, eta ez buen egiten ez da marrazki bat, bakarrik bibratzen du, baina iruditu zitzaidan interesantea ere, bibratzen duen bitartean, argi batek ematen dio argia, eta itzala proiektatzen da, eta bibratzen du, eta orduan mugitzen da ere bai, eta orduan da azukreak sortzen duen ezin egona, ez? Deskubritzen duzunean azukrearen atzean dagoen guztia, ez? Eta orduan da nolabait zentzu ematen diola azukrearen berpentsaketa horri, más o menos. Bai. Eta, nahiko pentsatu nuen, nahi nuela kanpoaldean egotea informazioa, eta horregatik panel batzuetan, panelek ere eukitzea kutsu industriala, azukrearen fabrike eduke desaketena bezala, baina material organikoekin nahastuta, eta gero ja barruan izatea gehiago la zona oscura. Eta horregotea bideoa, estruktura, azukrearen itzala, eta hori, bi espazio horiek ondo bere iztea, eta hori. Bai, azkenean dago, egunan dago informazio guztia, gero hemen kanpoan dago informazio horren laburpena, eta gero barruan dago, la paranoia pixkatxo bat. Da pixkat abstraktua, arraroa, igual... Bueno, gertaera horri gerturatzeko izan zenuen modua, ez? Artetik. Bai, eta... egia da, jende asko etortzen dela eta irakurtzen ditu panelak eta ez dakiela barruan dagoela, batzutan kostatzen dela ere ulertzea barruan dagoela beste parte bat, ez? Hau bera ere ja izan daiteke erakusketa bat, baina, bueno, niri nahi nuen gerturatu nire modutik, eta igual nire modua bada pixkat abstraktua eta simplea, eta ideia batzuk asko simplifikatzea, eta igual logika lineal edo historikorik gabe, ez? Bai, eta irudiak garraiatzen zaitu, ez? Zure sormen prozesuan, ez horren beste igual, hori, marra kronologikoa, ez? Hori jago eforrian dago. Bai. Oso ondo. Bueno, baina jendea gerturatzen den, eta nahi baduzu labur azaldu kamiseten kontua? Bale, bai, atera ditu da kamiseta batzuk ere bai. Bueno, nik Kuban egon nintzenean, eukin nuen aukera joateko alaba ingeniora, azkenean hori zen Zuluetaren 5 ingeniotatik nagusiena, eta esklabu gehien zituen ingenioa, ez? 5 ingenio, azukre ingeniotatik, garrantzitsuna ditzen zen alaba, eta, bueno, hori, gaur egun bertako barrakoietan jendea bizi da, eta daukate proiektu komunitario bat ditzen dela Tras las huellas de nuestros ancestros, eta hor egiten dute pixkat memoria historikoa landu, museo bat daukate, komunitatea indartzen dute historiaren bidez, eta historia oralaren bidez, asko partekatzen dituzte beraien aurrekoen bizipenak, eta joan ginenean ara, topatu genitu nate guztiak zabaldi, kontatu zizkiguten gauza pila bat, eta nahi nuen nolabait zerbait itzuli beraiei. Eta hori egiteko modua, pentsatu nuen kamiseta batzuk egitea, eta lagundu alizatea ekonomikoki sikiera, eta hori da asmoa. Tan nola lortu daitezke?
formulategi bat betetzen. Eta gero, oinarri serigrafia dago serigrafiatzen, eta orduan eskaeren tamainaren arabera, joango gara eskari horiek betetzen. Eta erakusketa ikusgai dago, abenduaren 22 arte, Labe espazioan. Gero ja mugitzen baldin bada lekuz edo beste modu batean ikusteko aukera baldin badago, abixatuko zaitu. Enteratuko gara, oso ondo. Tartekan abixatuko dugu. Eskerrik asko Irati eta, emango diguzu zure berri. Eskerrik asko zuri. Agur.